eta hasteko krisia hartuko dugu berbagai. Krisiak udalean be eragin dauelako, eta horren inguruan berba egingo dugu, izan be zelan eragin deutzon krisiak udalari, eta udalak horri zelan aurre egin deutzon neurri horrekin ados dagozan edo ez, galdetuko deutzegu gure gonbidatuei. Eta hasteko hementxe dugu, Dani Maestu, zuk zer pentsatzen duzu? Adosago zelan aurre egin deutzon udala krisi horri, ero beste neurri batzuk hartzea posible litzateke? Bueno, argi dagoena da, legintzaldi hau markauta egon dela krisiaren eraginarekin, ez da? Gehien bat, esango nuke, bukaera, ez? Legintzaldiaren bukaera, eta noski, udalan ere hori nabaritu inda, ez? Alde batetik, Foru Aldunditik datozen diru sarrerak gutxitu indirelako, eta era zuzenean udala jasotzen dituen diruak gutxitu indirelako. Eta eraberien, krisia kolpatu indu hainbat eta hainbat jente, eta azken 5 urtetan bikoiztu inda, langabetuen tasa Durangon bertan, momentu honetan 1.500 pertsona langabezian dauz. Udale arlotik, esan behar dena da, lehenengo eta behin, dekogun, egoera dekogu, baina uste dugula ere, eta gu egiten dugun lehenengo kritika da, diru publikoaren edo gastu publikoaren kontrola ez dela izan egokia, ez da? Deno dekogu buruan, piztinen obran, 7 milioitik atera ziren obra batzuk, 12 milioietan bukatu zirela, 5 milioiko diferentzia, noski 5 milioi gutxiago krisiari aurre egiteko. Eta beste hainbat obra, Kuntza eskolan adibidez. Eta beste aldetik ere, jakinin bidugu Durango zerbitzu hiri bat dela, zerbitzu herri bat dela momentu honetan, eta horretarako enbidoguna da, apostu estrategiko bezala, zerbitzuen alde apostu egin, eta ez dugu ikusten gobernun aldetik apostu hori dauela. Hor daikogu zerbitzu adibidez estrategikoa izan beharko litzatekena, Kilonen bezalako zerbitzu bat, abandonauta dauela, edo behar daben eraikina ez dekona, naiz eta aspaldin dabize aldarrikatzen, denoi betetzen zaigu zerbitzu hiri bat dela, eta zerbitzuek erakarri behar ditugula Durangora, azken finean hori, merkataritza txikian, ostalaritzan, enplegu sortuko dituelako, baina geroz dugu solako politika ekintzaiek martxan jartzen horretarako, Eguarki dekogu zerbitzuak apostu estrategiko bat izan behar dila Durangon, enplegu lortzeko, eta horren alde egingo dugu eta hori aldarrikatu dugu. Unzalu jauna, krisiak Durangon eragin dau, behar dan moduan, behar diren neurriak hartu direla deritzozue alderdi sozialistatik? Bueno, hasi baino lehen eskerrak antolatzailean botori, aukera ematen digulako, eztabaida hau jente aurrean egiteko, eta baita ere, etorri zareten guztioi, pazientzia eta borondatea duzulako, aurrez aurre, proposamen ezberdinak aztertu, neurtu eta gero zuen bakoitzak bere erabakiak hartu alizateko. Krisia orokorra da, zabala, udalak berak bakarrik gainditu ezin duena, eta ganera funtzean udalak ez du krisirik jasotzen. Krisia jasotzen duena egiaz benetan persona, familiak eta enpresak dira. Horiek dira benetan krisia jasan dutenak Euskadin eta mundu osoan. Bereziki orain izan dugun krisialdi oso larrian, batez ere 2008tik eta beratzira izan genuen jetxiera larria, izugarria izan genuen, datu bakar bat emango dizuet, 2008ko apirilean IPI deitzen dena, hau da industriaren indizian neurtzen duena, 5,8 positiboan zegoen, eta 2008ko apirilean ordea ken 25,7an zegoen. Hor izan dugun anus horribili hori izugarria izan da aurreko gobernuak ezetz borobila esaten bazuen ere, eta egun horietan ere esaten bazuen langabezirik etzegoela eta guztiontzat lan izango genuela 2009 urtean. 2008ko martxoan 726 langabetu zeuden Durangon. Aldiz, urte bete beranduago 2591 izan genituen, eta hor urte horretan izan genuen jetxiera izugarriari aurre egiteko, niri gustatuko litzaidakeen gaur hemen aurrez aurre izatea alkatea. Azken batetan, berari galdetu behar diogu, zeintzuk izan diren hartu dituen neurriak. Hemen gauden alderdi guztiak, oposizioko alderdiak erantzukizun nagusia berari dagokio, nik damudo gaur hemen bi alderdi horiek ez izatea. Azken batetan,
batetan saihesten duen horrelako eztabaida bat, ez dakit zeren bildur den, baina argi dagoena da, herritarrei egiak entzen diela, egin aurri zati bat bintzak entzen diela, aukerarik ez dutelako ematen euren proposamena defenditzeko Alderdi Popularren kasuan eta Alderdi Nazionalistaren kasuan, PNV-ren kasuan, ez bakarrik proposamena saldu behar digu, egin duena zuritu behar digu, hemen jente horrean guk galdetzeko zer egin duen eta zer ez. Funtzean nik kritikatuko nuen gauzarik garrantzitsuena zera da. Lehen esan dut, krisia udalak bera bakarrik erakunderi txikiena da. Daukagu zen erakunde maila guztietan Europaketik, Bruselasetik hasi eta Durangoraino txikiena da. Beraz, ez da kapaz, ez da gai udala bera berez krisiari aurre egiteko, ikusi beharko genukena da, erakunde bakoitzak, diputazioak, Eusko Jaurlaritzak, administrazio zentralak, zer egin duen Durangon krisialdetik atera ahal izanetako. Hori, EAJ-arena, guk konbidatu duguz, baina ez dira etorri gure artera, beraz... Azpimarratu nahi nukeen kontua da. Ederto. Alba, zuen kasuan, krisiaren inguruan zer deritzu zuen? Udalak posible da zeu zer egitea, hartu diren neurriak, zelan baloratzen duzu ez? Guk esan behar dugu, Durangoko finantzaketa eredua ez jakula txarra iruditzen, baina arazoa baliabide gutxi egitasunak eragiten du eta udaletxeak erantzukizuna ez duen eremuetan gastu egin duela. Batez be, beste erakundeek utzitako hutsuneak eraginda. Ezker Batuaren iritzian, erakunde lokalen artean, lankidetza eskasa dagoela uste dugu, eta honen kontran inbertsio faraonikoak egiten direla, kostuetekin harreman gitzirekin. Datorren legealdirako, Ezker Batua berdeak, eremu ekonomikoan 3 gauza eskatuko dizkio Durangoko udaletxeari. Gastu politikak berdiseinatzea, diru sarrera egitura kontuan izan da, diru sarrerako betzea, krisi testuinguruan, eta herritarren ongizatea bermatzen dituen betekizunak burutzea. Honetarako denok jakin behar dugu, aurreko urteetan emandako aparteko diru sarrerak sartzearen egoera ez dela bueltatuko. Apartekoa, etxe bizitza burbuiatik lortutako diru sarrerak ziren, eta egoera normala orain lortzen diren etekinak dire. Hau guztia kontuen izan da, razionalizazio prozesu bat beharrezkoa dela uste dugu, gizarte egokitasuna aintzat hartuta. Eta ez dugu zilegituko PNV, PSek eta PPek krisi honen etekinak ataratzea, arlo publikoari buruz duten iritzia sarriz eta privatizazio tanda berri bat sustatuz. Urdazbal, zuen kasuan, Bilduk hausnartu dau gai honen inguruan, krisiaren inguruan, udalean zelan eragin dauen? Bai, lehenik eta behin gustatuko jakun aurrekontoi begira, baiteko kapen txiki bat, ez? Kontatzea azkenengo 2 urtietan adibidez, aurrekontuak udaletxean zelan aprobatu diren. Duela urte, hau da, 2010ean PSOE-rekin aprobatu zituen, PNV-ek, eta, klaro, guri apurtxo bat arraro egiten jakuna da, Durangon deukien harreman aldetik ez da oso harreman ona, ikusten duguna beraien artean, eta zelan lortu zen benetako zer hori, ez? Nola lotu zituzten, aurrekontu horiek nola lotu zituzten. Eta hori izan zen, Madrilen egindako paktu baten bidez, ez? Bestalde batetik, bebai, azkenengo urtean PP-rekin lortu zituzten aurrekontuak aprobatzea, eta aurrekontu horiek aprobatu zituzten, PP-ek egindako emendakinak baieztatuz, ezta? Emendakin horiek urtera aurkezten dira, da ez duguna ulertzen da zelan urte batzuetan aprobatzen diren, beste batzuetan ez. Apurtxo bat, hori, arraro egiten dakuz, ez, horre gauzak. Bestalde batetik, zorroztasuna ikusten dugu udaletxeak aipatzen duela krisi garaian, baina zorroztasun hori benetan herriak pairatzen da, lehen aipatuan bezala. Adibidez, liberatuen soldatak ez dira ikutzen. Eta horregatik guk, proposatzen dugun sistema izango zen, ordenantza fiskalak eta aurrekontuak biak batera joatea. Hau da, dirua zenbat jaso behar dan eta zertan gastatu behar dan biak batera joatea. Ez izatea orain dirua jasotzen dut, eta hemendik hile batzutera erabakiko dut zertan gastatuko dudan. Nik uste dut herritarrei azaldu inbarriakela zergaitik jaso behar diren zerga horiek, gero beraiei, hau da, ze etekin jasoko duten jakiteko, ez? Eta azkenik aipatzeko bebai, zerga kontzeptuen inguruan, iruditzen jako injustoa dela pertsona guztiek berdina ordainu behar izatea. Hau da, latifundista batek edo langabetu batek zerga edo impuesto berdinak ordaintzea, ez? Iruditzen jako oso injustoa.